Azaroaren 23tik abenduaren 3ra Euskaraldia egingo da eta egun seinalatu hauek kontutan hartuta urriaren 6an Gernika-Lumon egingo den Euskal Jaiaren barne Aprobadie izeneko ekimena egingo da. Euskaraldirako beroketa izango da Aprobadie, ahobiziak eta belarriprestak martxan jartzeko ekimena. Alde batetik, ahobiziak eta belarriprestak identifikatzeko pegatinak izango dira eskuragarri kulturretxean, turismo bulegoan, kiroldegian, Aita Bilasante Udal Euskaltegian eta Gernikako AEK Euskaltegian. Beste alde batetik, kalean zehar kartelak jarriko dira eta eragilei ere kartelak bidaliko zaizkie. Euskaraldirako prest daude jada Gernika-Lumoko 30-11koak. Helburua, herritar euskaltzaleak aktibatu eta hizkuntza ohiturak aldatzea da. Euskaltzaleak aktibatu eta egunerokotasunean euskaraz bizitzeko urratsak ematea da helburu nagusia.